Y epa lagunok hemen gaude bueltan Learn Japanese to Survive jokoarekin. Bigarren saioarekin mobidatxo bat izan genuen, izan nuen, ez nintzen kontratu nintzen denbora bat aurrera pasa ustean, batean bigarren saio hori 5 minututan gatu zala, eta ikusi nuen berandoago, orduan. Joango gara, no, status ez, equip ez, skill, itemetara, eta dekogu hemen gide bi K, vale? Errepasatuko ditugu, vale, bizkatxo bat, mosketak egin baino hobeto eta bar, hemen dekogu ganez, eta behiratu dezakegunez, behiratuko dugu. Eman genituen K, K, oza, K, Ki, Ku, Ke eta Ko, eta jakin batera Ga, Gi, Gu, Ge eta Go. Vale, labiltuta, ez dugu atzena ditzen zen, movida hori orain txabertan tenten edo horrelako zer uste usala ditzen zela, eta hori, eta Ga, Gi, Gu, Ge eta Go. Dakutenak, hori da, dakuten balka direla bi gaineko bi lerro horiek. Vale? Hori da. Orduan, pizkat, goratuko dugu pizkatxo bat, vale, eman segundu bat, vale, K, Ki, oza, lehenengoa da K, igual zegoarekin, ez dakit, bale, ikusten duzu zegoa, bale, ondo. Lehenengoa da K, Ki, Ku, bale, hor nolabaiteako digresia egongo balitz bezala, bale, Ku, Ke eta Ko, bale, hau simple dago goratzea, bale, Ku, hau nahiko, ez aigu asko kostatuko, baina, bueno, ez da ja, niri pertsonalko kostatuko zezkit gehiago, baina espero dut goratzea, K, Ki, Ku, Ke eta Ko, bale? Euskera ez da berez oso komplikatua, bale? Kawasaki, eske, klar, oituta gurera, sake, bale? Sakeka, adibidez galderak egiteko, erosi baduzu edo jolazten baduzu Sundown Tactics, jokora eta hotxak japoniarrez badiko duzue, samurai adana, bale, daukana habilitatua sake botatzen dena, galdetzen du batzut, egiten du galdera hori. Sakeka, bale, sakea da, edo, bale, eta gero, hori, dakutenak dira bi markatxo hauek, bale, eta egiten duena da, K hori Gean bilakatu, bale, ikusten duzunez, ez da aldaketa komplikatua, bale, da, simbolo berrina, baina dakutenarekin, eta hori egiten du, K Gean bilakatu, ba, gure, ezakite, gure kasuan ez dago, baina frantsesaren kasuan badago, bale, batzutan, hitzak edo letrak jarrita den arabera, ahoskeran aldatzen dala, bale? Ba, horren antzeko gauza bat, bale? Gutxi gora bera. Orduan, K, Ki, Ku, Ke eta Go, dakutenarekin jarrita, bilakatzen da, Ga, Gi, Gu, Ge eta Go. Bale? Go ingelesez go bezala. Ez dauka komplikatea. Ez dauka oso, euskera ez dauka oso komplikatua. Bale? Orduan, ezin gara atera, bale, orain txertan, pasatu behar gara armeria honetatik, eta hemen ekipamendu erosi dezakegu. Jo, que super japonez personajea. En fin, esan nabaritzen japoniarra ikasteko joko bat dela. A ber, kaixo guztioi. Hiragana gerlari mingarriak ez. Danger. Jo, zaitatatzen orain dangerraren. Danger da... Hori danger... urertzen dauzue, orain ez da lateratzen hitza. Arriskutsu gara zidira lurralde honeta hauetatik mugitzen. Eta neu egin dut denda hau herri honetan sartzeko armak eta babespenak. Golputzeko babesak eta hori. Ikusten baduzu eso zer guztoko duzuela, mesedez esan, bala. Zel momentuz ezebez, vale? Bui.
Asko gogoratzen nau, joko asko gogoratzen nau... Zera... Final Fantasy aspira, joe. Pokuto arma bat da. A heavy wooden sword used for training for Misaki. Vale. Heavy duty spike no for Claire. Vale, hau da armak... Behar bada... Eske diru askosteko leather best. Denontzako. Defensa eta defensa maximoa. Bartuko ditugu pare bat, epa, eta ezin dugu zer gehiago erosi, ezta? Ez. Ba, barke, lamun eta antidotok eta bale, ezin dugu, bale. Bale, eta orain, equip, ez, item, armor, zeratik ez, epa. Igual, momento gu, ki, ke, ga, gu, bueno, a, i, u, e, o, ka, ki, ku, ke, ko, ga, gi, gu, ge, go. Zergatik ez nahu usten ekipatzen? Nivelak egongo dira edo? Igual hemen egin... Kaixo berriz, joango gara... Continue. Vale. Vale, esplorator dugula mundua eta horrengo posizioa, horrengo tokira joan. Iparralderuntz, herritik kanpo. Ikusteko munduko mapa. Eta bizitatu nahi dugula Castor Mas urrengokoa. Leon eta Neo, bueno, prez gaude oraingokoan. Ez du, ez jarri zaitugu txiko eta guazen. Ez dakidana da zergatik ez nagoen usten hau jartzea. Igual ezin dut, igual daude... Igual dekote eskola... Vale, dekote... Vale, ikusten dut, dekote... Joder, orain galduko dugu diroa, baina bueno. Bueno, galtzen dugu diroa, baina bueno, vale, ikusten dudan ez. Ikusten dudanez. Bale, orain jatu dugu, baina, bueno. Ikusten dudanez, jebiko bat. Ez du guztia donorentzako balio. Beta, baina, klaro, behiratu beharko dugu... Ezin du... Ah, behitu, lan ikusten da, bale. Hora, nadiez nik behiratu ezaket... Hau adibidez ezin... Taria mai aldutera... Gauza pizkata raroa da, Pizkat gauza jarroa da. Bueno, momentuz joango gara aurrera. Eta hasiko gara... Iparralderutz joaten. Vale, basoa beti zeharkatu beharko dugu. Venga, burrukatxo bat hor. Tun. Hostia. Fight. Answell. Pizkat astuta ditut, Txuletak aterako ditugu, hemendik. Egia esan, ezken nahi duela espaldi ez dugula saiotxo bat prestatzen. Eta pizkat oksidatua daukat. Uste dut lehenengoko bigarrena dela EA.
nahi txarto. Oneri. Ea, oneri, zeu... Eta beste ustu zala... Ez. A ber, erratu nahi uste dut. Hoi izan daiteke eta... Haue. Bale, ez da ea, bale, erratu naiz. Bale, goikoa ea da, eta ekoa oa esan nahi txarto. Bai, venga, ole hai. Bale, ba, fight answer oneri. Oneri eta zu. Oneri eta zeu. Oneri. Tazka. Bat gutxiago. Bueno, argi eta garbi. Ole. Eta horretama bilen, irabazi ditugu. Ondo da nana. Eta horrei joan behar gara Castor Master, ona. Bale, hau da Castor Master. Bale, esaten dugu, bale, herrian bizi izan dela bizitza, bere bizitza ustean. Eta nio ez zela letorri. Esaten du bestatik toki hau da super aspergarria. Eta horrein esaten dugu plota. Jo, antxina zen arriskutxoa, orain oso arriskutxoa da jiragana ikerlariekin, hobeto alerta egon. Irakurri idazu burua, Claire. Joango gara hau garbitzen. Eta espintatu esakegura sif boteiarekin. Bale, eta esaten dugu eta bizitzaz txartu gaude edo itzultzea herrira. Bale, shiftarekin korrika indezakegu. Bitu, dekogu gu dakutenarekin, beraz, dekogu gu alde batetik. Hau. Hemen. Eta bestea da ga uste dutala. Ez banabil txarto. Vale. No, lehenengokoan. Primeran. Primeran egin dut hemen, lehenengokoan asmatu dut. Hostia, nalkanto. Hostia. Ondo, bat gutxiago. Vale, ole. Lehenengokoan, ojito. Beitu, level up. Bless Learner, primeran, osea, eta reflex. Osea, bata eskibatu dezake eta bestea zauritu hor desangramiento bat hor. Vale, item. Osea, ez, item esan gogaz bizitzaz. Vale, bai, item. Tlamune, oneri. Eta sendatzen dugu. Vale, guztu egonez, naiz eta nivela ego ez dira sendatzen, horrekin kontu zibili behar gara. Abitura altzortzu bat dekogu. Azetu batzen dugun. Pukler. Zer da item hori. Bale, espena. Igual... Porque hau bez ezin dut jarri. Igual nivel minimo bat edo behar da. Jarriari izateko ekipamentuak. Baliteke. Bat bakarrik. Hau ez banabil txarto. Gida. Guga ez da ikusi ditugulako. Fratuko ditut ezberdinekin. Espada, ustut gindara.
Baina ez nago oso ziur. Ba ez da gi. Ez da gi. Vale, G baizik. Vale, barren denok, G. G eta G. Ondo, ondo. Ondo. Tu. Eta horreta badiru, primera. Ui. Vale, bai apurtu egin dala. Vale, esaten dugu, egur bizkatekin konpontu dezakela. Vale, baldinte badakizu nola, ba, lagondeko zaitugu, la. Vale, eta topatu behar ditugula hiru egur. Hiru egur eta, klaro, pasoa. Vale, horra joan behar gara, orduan. Nahiko horrez esaten dugu nola horra joan behar garen. Hori da, gez, ke, lehenengokoa ke da. Eta bigarrenekoa da, ez da ku, ez da ga, ez da ge, gi edo go. Gi edo go. Ole. Ole. Ouch. Oh, feo egin dago, ondo. Vale, erlik, osea, Leon egin duena da. Horain, zentzera fijatu zein den. Go, orduan da go. Ole, bat gutxiago. Horra, iresio zer egingo. Zahka. Ole, hor. Vale, nivelak igota. Ea orain, behin nivela igota. Ezin dugu jarri. Ez dakit oso ondo zergatik ezin dugu jarri. Ez dakit oso ondo zergatia. Baina, bale. Ostia, pertsona hogei jen. Ez dago bat ere txortu hori. Epa, beste burrukatxo bat. Jo, da falta segun hau. Bata da... G, ez baina hil... Ez, gi... Eta ki. Vale, ez ahaztu, dakutena, dekotena, vale? Dela G, K, G hori biakatzen duena. Hori ez ahaztu, oso garrantzitsua dala, eta... Misaki... Ondo bat gutxiago. Burrukatu, gi... Burrukatu, gi... Gi... Lehenengo garekin sobran egongo da, baina bono. Ikusten. Misaki eta Claire fiska eta aurrerago doazte. Esperientzian, normala da, aurrekoan hortik galduta haiek bakarrik egon ziren. Item, lamune, bakunari, gure handeren hori. Eta pentsatu behar dugu nola demontle joan. Epa, horpeizte kofretxo bat dago. Hongo gara kofrera. Vale. Ki ez. Ez da ki. Ez da ki. Ke gustu dudala. Eta estea da... Ga... Ez da mul ziur. Ez dakit, ke da.
ikuste, eta bestea. Ez da ga, ez da... Ez da ga, ez da gi. Go behar bada? Ez nahi goratzen, benetan. Eskat berde. Vale, kikenduta. Ge ez da. Gas go. Joder. Go. Eta go. Eta go. Eta go. Ole. Turururururururu. Ondo. Bai. Epa, beste borroka bat. Bekoa dako. Goren kontra indu goren txeberta. Besta dako. Eta goikoa da... Ga ez bana hiltzarto. Ohe. Ba ez. Ez da ga. Misakizuk... support... Epa ez, item... Ostia, Ramonen bakarra ekogu, Zuk... Ez da ga... Ez dago... Ge... Ez bana uste dut... Ge dala... Vale, ondo... Ondo izan da... Pues da ge... Ahí va la leche... Gi... Ez esan gi dala... Hostia, qué mal. Ez daki, ez... Jo, bordun geratzen zaidana da... Go... Edo gu... Hostia... Zin da... A ver, esta ez da gu fijo ez dala, eta go bez, ge bez. Ga. Gi. Gu. Ge. Ga ez da. Gi ez da. Ge ez da. Gu ez da bordun go, baina go eraso dugu gorekin. Ah, joder! Hostia, konturatu naiz, ez daukala dakutena. Hostia! Me cago en la puta. Con perdón. Hostia. Vale, K. Joder, lehen konturatu nahi zezokala dakutenik. Alandere herrira itxuli behar gara, Objetori hartuko dut herrira itxuliko gara, porque... Vale, orain bai, ka. Alandare, nik uste zaio hau, hemen ikutsiko dugula. Objeto hartuko dut, hemen ikutsiko dugu. Hostia, gustatu zaidana konturatzea dakutenik ezokala. Bera, ikusteko zer den. Mira, 100 yen.
Bale, ba, hemen ikutsiko dugu, bale, gordeko dugu. Eta aurrengoko saioan gehiago eta hobeago. Espero gustoko esatea. Hemen jokoaren senseia. Eta zaindu eta horrengo lagunok. Agur!